bitarra gaten nula. 2 grado rebajatzen zen, 180 igual. Zibilan ondoren famik handinaztu zulako, ze garaia sagarra gordetzen zen. Y la verdad es que todo más chupuna, todo en inoxidable. Y luego vamos pasando abajo. Depende de cuáles vienen las... Gazia, urpegi txiki gazia eta patzulua eza. Euskera, zuen aita eta atxoten euskera. Gaixo guztien, endaleko nahi. Nehetzeko gustatzen ez nauna, bestentzu ez dut. Alden ondona, nehetzeko osasuna izan dila. Eta beste entzako ere, uste dut ongarri da hori.